Hiruburgoen Erdiaroko azoka irailaren 6tik 8 izango da eta elikagai artisau lan eta bestelako produktuak eskaintzen dituzten 100 eta 120 bitarte saltoki izango ditu. Musika, bersoak eta arte lantegia daude LGTBI, sexu eta genero aniztasunaren nazioarteko egunaren kariaz prestatutako programazioan. Ekainaren 13tik 27 Debaldezko 5 jarduera izango dira eskubide berdintasuna eta bereizkeriarik eza aldarrikatzeko. Bide guztiak agortuko dituela esan du Asironek PSNek udal gobernua aurrerakoia ahalbidetu dezan. Ezkerreko indarrak batu ez izanak eraginduen batean zinegotzirik erdietxi ez izatiak adierazi du izquierda ezkerrako Edurne Ginok. Maite Esporrin udaleko PSNeko alkate gaiari eskatu dio Enrique Maiak ez dezala bere burua alkatetzarako aurkeztu. Zezen kontrako protesta eginen dute uztailaren 8ean. Nafarroko museoak kulturaren ondare inmaterialean emakumek izandako parte hartzeari buruzko hitzaldia antolatu du. Goazen gaurko titularrekin. Hiruburgoen Erdiaroko azoka irailaren 6tik 8 izango da eta elikagai, artisau lan eta bestelako produktuak eskaintzen dituzten 100 eta 120 bitarte saltoki izango ditu. Hiruburgoen Erdiaroko azoka tradizionala irailaren 6, 7 eta 8 ospatuko da urten. Iruñeko udalak Nafarroko kontratazio atarian emandu argitara baldintzagiria. Izan ere, horren arabera arautzen da bide publikoa okupatzeko lizentzien emakida. Bide ematen duena merkatua osatzen duten elikagai, artisau lan eta bestelako produktuen 120 saltoki baratzeko. Azokak oroar kale hauek hartuko ditu: Mercaderes kalea, Udaletxe plaza, Kale Berria, Kontseiluko plaza, San Francisco plaza, Eslaba kalea eta Kale Nagusia. Interesa duten entitatek ekainaren 19 arte dute proposamenak udale erregistroetan edo legean aurreikusitako beste edozein bideren bitartez aurkezteko epea. Lizitazio honetan parte har dezakete persona natural eta juridikoek. Baldin eta jarduteko gaitasun betearen jabe badira eta kontratatzeko ezein bazterketa debeku zein batera ezintasun ziok ukitzen ez baditu. Halaber, jarduera ekonomikoen zergan alta emanda egon beharko dute eta horren ordainketak egunean eduki. Ezingo dute Iruñeko udalerekiko zergarik eduki epe exekutiboan eta egunean eduki beharko dituzte tributu bete beharrak. Gizarte segurantzarekikoak, laneko segurtasun eta osasunekoak eta lan arriskuen prebentziokoak. Elkarrekin parte hartzen duten enpresa edo entitaten kasuan agiri pribatu bat aurkeztu beharko dute, bertan adierazita elkarrekin parte hartzeko nahia eta bakoitzaren parte hartzearen 100koa eta ordezkari bat izendatuta. Merkatua honako ordutegian egongo da zabalik, ostiralean irailak 6 arratsaldez, 5etatik 9etara, eta larunbat eta igandean irailak 7 eta 8 goizez zein arratsaldez, 10etatik ordubitara eta 5etatik 9etara. Hiruburgoen Erdiaroko azoka irailaren 8 egiten da, urtero, batasunaren pribilegioak gogora ekartzeko. Hiriarendako intereseko jardueratzat jotzen da, egun hoietan zehar alde zarra animatu eta girotzen duelako. Saltokien esleipena egitean honako kontzeptu hauek hartuko dira kontuan: merkatuaren egitura eta estetika, eskaintzen diren produktuak, animazio osagarria eta ohiko gizarte irizpideak. Lehen kontzeptuari dagokionez aintzat hartuko dira saltokien estetika, merkatuarena oroar eta artisauarena, Erdiaroko itxura izan beharko dutelarik. Produktu eskaintzaz bezain batean elikadurakoak eta elikadurakoak ez direnak. Produktuen aniztasuna eta kalitatea baloratuko da, eta Nafarroko produktuak egotea ere. Merkaturako animazioa osagarrien hauek kontuan hartzen dira, giro musika, kale antzerkia zein emanaldiak, txotxongiloak eta malabarismo ikuskizunak, aintzinako ogibideen lantegi eta erakustaldiak, bertaratuek parte hartzeko modukoak eta Erdiaroko taberna, San Francisco plazan.
Azkenik gizarte irizpidei dagokionez kontuan hartuko da bidezko merkataritzako produktuak saltzea edo kolektibo zaurgarrienetako langileak kontratatzeko konpromisoa. Musika, bertsoak eta arte lantegiak daude LGTBI, sexu eta genero aniztasunaren nazioarteko egunaren kariaz prestatutako programazioan. Ekainaren 13-tik 27-ra doako 5 jarduera izango dira, eskubide berdintasuna eta bereizkeriarik ez aldarrikatzeko. Hortzegunean gerrilla artistikoaren lantegiak hasiera emango dio ekainaren 28an LGTBI sexu eta genero aniztasunaren nazioarteko eguna ospatzeko Iruñeko udalak eta E28J plataformak antolatutako programazioari. Musika, bersoak eta arte lantegiak nahazten dira, eskubide berdintasuna eta bereizkeriarik eza, sexu orientazio genero adierazpen, zein sexu eta genero identitateagatik aldarrikatu nahi dituen programan. Jarduera guztiak debalde dira eta nahi duen edonor parte hartzekoak. Prestatutako bi lantegiak aldiz LGTBI personei zuzenduta daude, zehazkiago. Osteguneko LGTBI gerrilla artistikoaren lantegia arratsaldeko 6-tik aurrera izango da, Arrotun San Gregorio kalea 28an. Ahalduntze kolektiborako topagunea izango da, bertan hainbat arte teknikaz parte hartzailek adierazpen tresnak egin eta esperimentatu ahalko dituzte, sexu eta genero aniztasunaren inguruan. Datorren asteko ostegunean ekainako 20an Nafarroko Antzerki Eskolan berso saio izango da, 7:30tik aurrera eta sarrera libre izango du, jende orori zuzenduta. LGTBI berso saioan 3 bersolari emakumeak hartuko dute parte, beren improbisatzeko artea eta beren aldarrikapena ere erakutsiko dute. Amaia Agirre, Saio Alkaiza eta Maider Arregi arituko dira bersotan, gaiak Ainhoa Aranburuk proposatuta. Ekainaren 22an larumatarekin musika ere izango da nagusi. Jaiks talde madrildarraren kontzertuaz. 6tan hasiko da San Jose plazan eta bertan DJ Anaur ere izango dira. Jaiks 2017an sortu zen 80ko hamarkadako post-punk estilo eta lofia uztartuta eta beraiek Hitler punk izendatuta. Ekainaren 26rako asteazkenarekin LGTBI personei zuzendutako artiziklo lantegia prestatu da. Arrotun izango da arratsaldeko 8etatik 9etara. Artiziklo hiri tresna kritikoa da eremu publikoan aktivismoa artearen bidez bultzatzeko xede duena. Teknika, diseinua, esku hartzeko ahalmena eta erresistentziazko ikusizko edukiak dira, herritarrek eta kolektibitateak eraldaketa prozesu honetan parte har dezaten. Lantegian ikusizko gailu mugikor eta ekologikoa diseinatu eta eraikiko da. Hirian esku hartzeak eta arte deribak egiteko euskarri. Elkarlanean gifak, testuak, animazio bideoak, argazki muntaiak, memeak eta abar sortuko dira. Edizio eta softwaren bidez oinarrizko mapping teknikak eta eremu publikoan proiektatzeko baliabideak ere erabiltzen ikasita. Izan ere horixe izango da, hain zuzen, azken jarduera, sexu eta genero aniztasunaren nazioarteko egunaren kariaz prestatutako programan. Ekainaren 27an ostegunarekin 10etan Udaletxe plazan abiatuko da, hiriko hainbat lekutan izango den artizikloren proiekzioa. Lantegian parte hartzailek kontzeptua eta proposamena pentsatuko dituzte, hoiek abiapuntu ikusizko diseinu landuko da, eta jardunaldian ekoiztutako materialak ikusizko biran proiektatuko dira ostegunean. Bide guztiak agortuko dituela esan du Asironek PSNek udal gobernu aurrerakoia ahalbidetu dezan. EH Bilduk mai gainean jarri die Geroa Bairi eta PSNeri investidura ahalbidetu dezaken dokumentu bat. Eskuineko 3 indarren zerrendari Navarra sumari aurre eginen dion alternatiba aurrerakoia osatzeko. Iruñeko udalean gobernu osatzeko aleginetan jarraitzen du Joseba Asiron jarduneko alkategaiak. Hala, Maite Esporrin PSNeko alkategaiarekin hitz egin zuen balizko negoziazioez hitz egiteko, baina hark erantzun zion ez zela halakorik izanen. EH Bilduk mai gainean jarri die Geroa Bairi eta PSNeri investidura ahalbidetu dezaken dokumentu bat. Eskuineko 3 indarren zerrendari Navarra sumari aurre eginen dion alternatiba aurrerakoia osatzeko. 4 ardaz nagusitzen dira proposamenean. Elkarbizitza eta memoria historikoa,
aurrerapen sozialak eta etxe bizitza, mugikortasuna eta jasangarritasuna eta berdintasuna. Gero abaik negoziaketarako bidea erdietsi du, ez ordea PSNek, 4 ardatzez gainera 3 proposamen ere jarri ditu mahai gainean. Lehenik alkatetza akordio baten bidez Asiron alkate egitea eta bide horria adostea, ardurak 3 alderdien artean banatzea ekarriko luke horrek. Bigarren puntuan akordio puntual gizara ematea Asironi babesa, eta horrek ekarriko luke bere udaletan aurrerakoia izan den alderdi bozkatuenari ahalbidetzea EH Bilduk alkatetza. Hirugarrenik, progresista den udal gobernua ahalbidetzea modu puntual batean, udal gobernu barruan sartu gabe eta baldintzatu gabe etorkizuneko akordioak. Moral bikoitza erabiltzea egotzi dio Asironek PSNeri, Iruñan betoa jarriz eta Nafarroko gobernurako botoa eskatuz. Hala, Iruñan hartzen duten jarrerak baldintza dezake gainerako erakundetan gertatuko denak. Horrez gain, argi utzi du Asironek Maite Esporrin alkate egiteko botoak ematea ez dago EH Bilduren asmoaren barruan. Argi geratu baita EH Bildu dela bigarren indarra eta berari dagokiola lidergoa eskuratzea. Larun batean 6 izanen da alkate berria ezagutzeko osoko bilkura. Goiz horretan ere, oraindik babesik lortu ez badute alderdi sozialistarekin saiatuko dira eskuinak Iruñeko udala gidatu ez dezan negoziazioa ahalbidetzen. Gogorazi dio PSNeri legealdi honetan iritsi direla zenbaitetan akordiotara eta orain ulertezin egiten zaio EH Bilduri negoziaketaren bidea ere ixtea. Ezkerreko indarrak batu ez izanak eragin du handi batean zinegotzirik erdietxei ez izateak hala adierazi du Izquierda Ezkerrako Edurne Eginok. Datorren legegintzaldian ez da zinegotzi izanen Izquierda Ezkerrako Edurne Egino. 3.657 boto eskuratuta ez zuen nahikoa izan zinegotzirik lortzeko eta horrekin penatuta azaldu da. Autokritikarako tarteare izan du, ezkerreko indarrak batu ez izanak eragin duen batean zinegotzirik erdietxi ez izateak, baina beste faktore batzuk ere izan direla uste du Edurnek. Gauza horrela badoa, baina egindako lanarekin pozi dago, alor sozialean asko egin du aurrera hiriak eta horrekin geratzen naiz. Aurre eskola publiko bilakatu ditugu. Donapearen makroproiektuak geldiaraztea lortu dugu edota larrialdi sozialerako etxe bizitza ordenantzere onartu dugu esan du Edurnek. Mezua helarazi nahi izan dien larun batean zinegotzi berri izanen direnei. Begiratu iazaiozu herritarrek egin duten autoari, aurrerakoia den udal gobernua nahi dute eta hori bidea eman behar diozue azaldu du. Eginoren etorkizuna zein izanen den bada azken 8 urteotan zinegotzi izandako lan utziko du ordura arte ari zenera itzultzeko. Nafarroko ospitalgunera itzuliko da bertan lan egitera. Maite Esporrin udaleko PSNeko alkategairi eskatu dio Enrique Maiak ez dezala bere burua alkatetzarako aurkeztu. PSNeri zuzendu zaio Navarra Sumako alkategaia, ez diezaiola eman alkatetza bere zerrendan udazkenean etarekin zerikusia duelakoan epaituko duten kide bati. Amaia Izko abokatuaren izena eman du Maiak. Gogoratuz talde terroristako kide gisan epaituko dutela irailan. PSNren jokaera garrantzitsua izanen da Navarra Sumarentzat ez da gauza bera izanen Maite Esporrinek bere buruari botoa ematea edo Enrique Maiaren investiduran abstentziora jotzea. Lehenengoren kasuan adierazuko luke oraindik aukerak ikusten dituela PSNek EH Bildurekin hartu emanak izateko. Bigarrenaren aldeko apustu eginen balu aukera legoke Navarra Sumak eskaintza egiteko PSNeri udal talde barruan. Gogorazi dio Maite Esporrini azken 4 urtetan oposizio indarso egin dutela biek eta sintonia berean aritu direla lanean. Zezenketen kontrako protesta eginen dute ustelaren bostean. Anima Naturalis eta PETA taldek iragarri dute azken urteotan bezala enzierroen eta zezenketen kontrako performance eginen dutela. Inpaktu handiko ekimena egin nahi dute aurten. Anima Naturalis eta PETA taldek aurten ere eginen dute protesta Iruñeko San Ferminetan enzierroak eta zezenketak amaitu daitezen eskatzeko. Performanceen bidez egiten dituzten halako aldarrikapenak eta urtengoan ere ikusgarritasuna bilatuko dute. Hiriko jai handien bezperan uztailaren 5 eginen dute protesta hori. Sare sozialetan eta euren webgunean izen emateko deia ere egin dute ekimen horretan parte hartu edo aurretik alden heinean babesteko eskatzen ari dira.
kolore gorriz ziprindu zuten iaz udaletxeko plaza. Zezenaren odola izanen balitz bezala astindu zuten kolore gorriko hautsa. Duela 2 urte zezenei sartzen dizkieten banderilak irudikatu zituzten eta leherrarazi egiten zituzten, ikusgarritasuna bilatzen dute talde horietako kidek salatzeko zezenekin egiten dutena, hil arte torturatzen dituzte eta gizakien gozamenerako erabili. Horri irtenbidea eta amaiera eman behar zaiola aldarrikatu dute beste behin ere. Nafarroako Museoak kulturaren ondare inmaterialean emakumeek izandako parte hartzeari buruzko hitzaldia antolatu du. Nafarroako artisautza azokaren 13. edizioaren baitan antolatu da ekintza. Nafarroako Museoak asteazken honetan ekainak 12 Konplutense Unibertsitateko Maria Angeles Querol Fernández katedradun emerituaren emakumeak eta kulturaren ondare inmateriala non gaude hitzaldia antolatu du. Bertan kultur ekintza herrikoietan emakumeek izandako parte hartzea izango dute hizpide. Ekitaldi hau Iruñako Gazteluko plazan ekainaren 20tik 23 bitartean eginen den Nafarroko artisautza azokaren 13. edizioaren baitan eginen da. Izan ere azokak aurten emakume artisauak izango ditu protagonista. Kultura ondare inmaterialaren eta haren berezko ezaugarrien esparruen definiziotik eta azalpanetik abiatuta Querol doktoreak gogoeta bat proposatzen du. Tradizioa genero rolei ematen dien ustezko aldaketari buruz, eta ospakizun eta erritu gehienei buruzko hausnarketa proposatzen du, batez ere espazio publikoa okupatzea dakarten haietan. Beren hitzaldian emakumek beren herrietako ondarian izandako parte hartze publikoaren egungo hainbat adibide aztertuko ditu, hoietariko batzuk arrakastatsuak zein gatazkak eragin dituztenak. Ekintza datorren asteazkenean ekainak 12 Nafarroko Museoan Santo Domingo kalean 17an Iruñan izanen da 7:30, sarrera debalde izanen da aretoa bete artean. Maria Angeles Querol katedradun emeritoa da historia aurrean Madrileko Konplutense Unibertsitatean. Egindako lanen artean aipatzekoak dira, kudeaketa arkeologikoan izandako karguak, bai kultura ministerioko arkeologiako zuzendari orokor orde izanik, edota Andaluziako arkeologia komisioko lehendakaria. Gainera, arkeologiako gradu berriaren bultzatzaile eta koordinatzaile izan da. Ikerlari moduan 2 lan lerro izan ditu kultur ondaren kudeaketa, Espainiako ondare arkeologikoaren kudeaketa obrarekin, edo berriki ondare kulturalaren kudeaketarako eskuliburua lanerakin, eta arkeologia feminista gizonaren jatorrian emakumea eta Adan eta Darwin liburuekin. Gaur laino guneak nagusi, goizean goiz hego haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldera aldatuko da, temperatura maximoak nahiko igoko dira. Ostegun goizan lanbroa eta lainoa, eguzkitsu egongo da, arratsaldean bero lainoa garatuko dira eta baliteke zaparradaren bat botatzea. Hego ekialdeko haizea ibiliko da, arratsaldea aurrera joan ala, iparraldera aldatuz joango da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira, maximoak nahiko igoko dira. Hiruburgoen erdiaroko azoka irailaren 6tik 8 izango da eta elikagai artisau lan eta bestelako produktuak eskaintzen dituzten 100 eta 120 bitarte saltoki izango ditu. Musika, bersoak eta arte lantegia daude LGTBI, sexu eta genero aniztasunaren nazioarteko egunaren kariaz prestatutako programazioan. Ekainaren 13tik 27 debaldezko 5 jarduera izango dira eskubide berdintasuna eta bereizkeriarik eza aldarrikatzeko. Bide guztiak agortuko dituela esan du Asironek PSNek udal gobernua aurrerakoia ahalbidetu dezan. Ezkerreko indarrak batu ez izanak eraginduen batean zinegotzirik erdietxi ez izatiak adierazi du izquierda ezkerrako Edurne Jinok. Maite Esporrin udaleko PSNeko alkate gaiari eskatu dio Enrique Maiak ez dezala bere burua alkatetzarako aurkeztu.
zezen kontrako protesta eginen dute uztailaren 8ean. Nafarroko Museoak kulturaren ondare inmaterialean emakumek izandako parte hartzeari buruzko hitzaldia antolatu du.